Toribio Etxebarria ekintzailetza berritzaile sarien 25. edizioaren saribanaketa ospatu zen joan zen astean. Azken urteotan bezala, ekitaldia Koliseo Antzokian ospatu zen. Bertan, Iñigo Urkullu lehendakaria, Martin Garitano Gipuzkoako diputatu nagusia eta Miguel de los Toyos Eibarko alkatea izan ziren. Eibarko udaletxeak eta Bik Gipuzkoa Berrilanek sortu zuten Toribio Etxebarria sariak 1980 urtean. Berrikuntza, ekimena, ahalmen ekintzailea, sorkuntza eta garapen industriala bultzatzea izan zen hasierako egitasmoa, eta horrela jarraitzen dute sariek 25 urte beranduago. Mendela orden honetan, saritutako proiektuek 34 milioi erdiko inbertsioa ekarri dute, eta 695 lanpostu zuzen sortu dituzte, gehienak prestakuntza handikoak. Ideia enpresaritza proiektuak saria, Deneb Medicalek eskuratu zuen laser bidez gidaturiko zirurgia sistema baten diseinu, garapen eta merkaturatzeari esker. Atal berberan, infektoeskanek lortu zuen teknologia saria. Enpresa berria atalari dagokionez, Happyk enpresa eibartarrak eskuratu zuen saria. Puntu estrategikoetan kokaturiko armairu automatizatu eta telekudeatuen bitarteko e-commercerako mikrologistika zerbitzu berritzailea aurkeztu zuen. Teknologia saria Idon System enpresarentzat izan zen, eta nazioartekotze saria Bitia mediku laguntza aurreratuak lortu zuen. 25. edizio honetan saritutako enpresa ekimen eibartarra azkenik kirol apustuen merkaturatzerako teknologia garatzen duen Grupo Kirol izan zen. Egoitza nagusia Eibarren duen enpresa honek 160 langile baino gehiago ditu eta hazkunde itxaropen handiak dauzka. Bittor Ugarte enpresaren zuzendari orokorrak jaso zuen saria Miguel de los Toyos alkatearen eskuetatik. Toribio Etxebarria saria guretzako da oso importantea, ezagutzeko joku arlotik kanpo, ezagutzeko bai gure lana. Ziarrezko esteiak ospatuz eta 25 urte ametsak josten lelopean, edizio honetan protagonista izan ziren alfa josteko makinak. Toribio Etxebarriaren figurari omenaldia egin zioten ere. Ekitaldian zehar, emakume batek sarien 25. urtemugaren logotipoa josi zuen oihal batean, josteko makina batekin. Miguel de los Toyos alkateak hartu zuen gero hain oroigarri berezia. Horeteka ATX txalaparta taldeak eta Hortzi Akosta akrobatak bestetik, ekitaldia girotu zuten emozioz beteriko ikuskizun batekin. Sarituen talde argazkiarekin amaitu zen Toribio Etxebarria sarien zilarrezko esteien edizio hau.